Kaixo, gogoratzen alduzue lurraren sorkuntzari buruzko gure antzerkia? Bai, nola Teia planetak lurraren aurka talka egin zuen eta hortik sortu zen gure ilargia. Zientzialariek diotenez, gure satelitea sortzeaz gain beste ondorio batzuk ere izan zituen. Bideo honetan azalduko dizkizuegu. Zein harreman daukan lurraren errotazio ardatzaren inklinazioak urtaroekin? Lurrak eguzkiaren inguruan biratzen du eta urtebete behar du itzuli osoa emateko. Gure izarraren inguruan biratzeaz gain, bere buruaren inguruan ere biratzen du 24 ordutan, egun oso bat osatuz. Bi fenomeno horiei traslazioa eta errotazioa esaten zaie. Lurra iparpolotik hegopolora doan ardatz baten inguruan biratzen da. Lurraren ekuatore planoa ere kontuan hartu behar dugu. Errotazioa ardatzarekiko perpendikularra baita. Ekuatore planoa ez dator bat lurrak eguzkiaren inguruan duen traslazio planoarekin. Teiarekin talka egin da gero, lurra bere ardatzetik desbideratuta dago 23,5 gradu inguru. Desbideratze hori da urtaroak egotearen arrazoia. Biraketa ardatzak beti norabide bera du. Ipar hemisferioan ardatza polar izarrari begira dago, eta horregaitik, gaueko zeruko izarrek izar horren inguruan biratzen dutela dio. Urtaroak ulertzeko asko laguntzen du lurra eguzkiaren ikuspegitik ikustea. Ardatzaren inklinazioa dela eta ipar hemisferioak eguzkirantz biratzen du urteko sasoi jakin batzuetan. Eta beste batzuetan atzera egiten du. Urtean 4 une nabarme daude. Lurrak bere orbita dituen 4 posizioekin bat datozenak. Udaberriko ekinokzioa, udako solstizioa, udazkeneko ekinokzioa eta neguko solstizioa. Udaberriko ekinokzioan egunaren eta gauaren iraupena berdina da, eta eguzkiak ekuatorearen gainean ematen du eguerdian. Udako solstizioan lurra eguzkiari begira dago, eta izpiak zuzenean jasotzen ditu. Eta eguna gaua baino gehiago irauten du. Iparpoloan eguzkia ez da ezkutatzen, eta hegoaldean ez da agertzen. Udazkeneko ekinokzioan, egunaren eta gauaren iraupena berdindu egiten da berriro. Lurraren errotazio ardatza udaberriaren kontrako aldera okertuta dago. Neguko solstizioan ipar hemisferioa atzerantz okertuta dago, eta beraz ez ditu eguzkiaren izpiak zuzenean jasotzen, eta iluntasun ordu gehiago daude argiarena baino. Hegopoloan ez da ezkutatzen eta iparraldean ez da irteten. Hobeto azalduko dugu. Udaberriko ekinokzioan paralelo bat gehituko dugu 45 gradu iparraldera goiz, eta beste paralelo bat 45 hegoaldera urdinez. Lurra ipar paraleloan ikusten badugu, paraleloaren erdiak argia duela ikusiko dugu, eta beste erdiak itzala. Horregatik, egunek eta gauek berdin irauten dute. Lurra hegopoloaren paralelotik ikusten badugu, gauza bere ikus dezakegu. Udako solstizioan, iparpoloan, zirkuluaren zatirik handiena eguzkiaren aldean geratzen da. Beraz, eguna gaua baino luzeago izango da. Hegopoloan begiratuta, gehiena itzalpean geratzen da. Beraz, gaua luzeagoa da hego hemisferioan. Neguko solstizioan egoera kontrakoa da. Iparraldean egunak laburragoak dira eta gaua luzeagoak. Hego hemisferioan egunak luzeagoak dira eta gauak laburragoak. Uda australa da. Bitxia ez da? Hau guztia Teiarekin talka egin izanari esker da. Izan ere, gertatu izan ez balitz, gure ardatza ez zitekeen okertuko eta ez genituzken 4 urtaro izango, bat baizik.
Eta ezingo genukeen ez San Juan gaua ez Santo Tomas eguna ospatu.